pixka bat zure goera zein den ointxe bertan. Bueno, ni bizilagun bat bezala, hartzen az hemen. Bueno, hori, lehenengoa izan da, susto galanta, gu ja orain dela asko, ja susmoa geneuzkan, ezio zer pasatuko zala, hor barruen esan duten ez bezala. Bai, dauz informe bat, esaten dela malda hori beti egon dela arriskuan, orain dela 100 urte daudela egina pareta horiek eta euri pila, inundazioak eta denetatik pasatu da eta inoiz ez da ezer gertatu eta justu guretzako ez da kasualidadia behien bizulo eta estazio bat egin ostien, bapatian, lur jauzia pasetia. Gainera, esan ziguten badana gezurrak, hori vibrazioak ez behinuela eukiko. Grietarik, kontrolatuta egongo diela. Zaratak eta hola, oso gutxikuko ditugula. Baditugu informiak, vibrazioak daudela, 3, ez dakizelan esaten den, superan en 3, hori, justu minimoa, rekomendable. Grietak agertu die. Karritakoa dauz, eta ondion ez dugu jaso, erantzunipez. Dauz etxe batzuk, ja ezin diela atiak eta lehioak ondo itxi. Hori ez da geologa bat izan bihar, jakitzeko movimentu bat dagolako. Oain enteratu gare, justu gure etxe azpien, estazioa dagoenez, eurien jauzi dauen ura, orain arte, justu malda eta rixak harrapatzen zauen, eta belarra. Oain behien jarri dute bi korona edo bi bobeda. Hori, justu estazioa isladatzeko. Hori ze suposatu itzen da, que lehen absorbitu itzen zen ura malda, guain ezin du absorbitu, zeren gora juten da. Gora juten bada, ura hori, norbaitera juni bida. Norbaitera juten bada, nora jungo da, begitza. Oain esaten digute lasai egoteko, jarriko dauela maiatxo bat, baina kendion badaoz lur jauzi potolo bat, kendion lurra jauzi bidala. Eta, gero aldamenian dazkagu, eskerrekaldian, beste muro mota bat, hormigoiozkoak ematen dela seguruagoa dena, baino, atzo ikusi genuen agritatuta zegoela. Orduan, oain egiten ariak soporte moduen, ez da? Orduan, gu beti gauz, sustuakin, ez gafidatzen zen gainera, ez dugu ezer erantzunik jaso. Metro enpresakoek, periodikoetan agertu da gurekin harremanetan jarri dauela. Gu atzo egon ginean goizeko 8-etatik goizeko gabeko 8-etara eta han ezian agertu. Gure gana ezian etorri. Orduan hori gezurra hutsa da. Bebai, periodikoan agertzen da, grietarik eta holan ez dauzela. Hori gezurra hutsa da. Zeren dago gainera hemen jarrita udaletxian jasota daude. Guk ditugun etxeetan kalte. Orduan, pentsetan genuen, benetan, alako gertakeekin, behintzet, hitza emango digutela kate. Grieta horiek etxean eta paretan ere Grietak etxeetan eta paretan ere bai? Etxetan eta gero kanpoko muro horretan, ikusten dira, dazkagu, argazkiak, adibidez, detailetxo bat, ezta? Gu udan, batean, etxe azpitik pasatutzen da regatatxo bat, izan da betiko manantial bezala, ezta? Batean hasi izan, bai murotik, bai azpizen, ur pila. Enteratu ginean, basagoelan sartzen, kon kamiones tristeanak ez dakiz zenba metro kubiko uretatik. Atzo, udaletzeko teknikoi hori kontatu genionean, geratu zian flipautak, ez egiten ez ebez. Osea, zu imaginau, malda baten arriskuan dagoela, batian sartzea ez dakiz zenbat metro kubiko uretan. Sartu itzen zen, espaloian zauen zuaitzetik, behitik atera itzen zen ura. Eta esaten ziguten normala zala.
Gaur dakigu horko behien dauen arrisak, diela pikoloro antzeko aliena, orduan, perforazioa egiten badezu txerto, base guztia portutzen. Orduan, pentsatzen dugu, hau izan dela como el principio de todas las posibilidades que tenemos. Etxe horiek ez digute gauza handirik egiten porque daudela konsiderauta como patrimonio industrial, ez digute jartzen adibidez medidas para arreglar la fachada y que tengamos menos humedad y que tengamos menos gasto de electricidad, babestuta daudelako, baina obrak egiteko eta gure gainean hauxerana kalte guztiak egitzeko, ez da, zaharrak dielako. Zaharrak badia da, benetarako. Beraz, vamos